Erasorik gabeko jaiak nahi ditugu. Behin eta berriz esan dugu, eta behar adina aldiz errepikatuko dugu. Auzoko jaiguneak ere espazio seguruak izan behar dira guztiontzat. Ostegunean festak hasi zirenetik, zenbait eraso egin dituzte auzoko hainbat espaziotan. Eraso matxistak, eraso transfoboak. Erasoetako bat larria izan da, eta bestalde, nabarmendu ohi dugunez, litekeena da salatu ez diren beste eraso batzuk ere egon izana. Horregatik, gaur amorratuta atera gara berriz kalera. Gertatutakoak salatzeko, eta batez ere, nabarmentzeko ez dugula inondik inora onartuko halakorik. Auzoa oraindik ez da segurua guretzako, eta zuek zarete egoera honen errudunak. Erasotzaileak, babosoak, transfoboak, arrazistak, zuena da erantzunkizuna, nazkatuta gaude hau behin eta berriz errepikatu behar izateaz. Eta konplize, zutaz ere ari gara. Ardura hartu, posizionatu, ez zuritu zure lagunen jokabide matxiruloak. Errebisatu zuen privilegioak, espazioak okupatzeko daukazuen modua, harremantzeko modua. Auzoko bizilagun guztiei dagokigu auzo seguru, feminista eta bizigarri bat eraikitzea, eta eraso matxista, transfobo, homofobo eta arrazisten aurrean isilik geratu ordez erantzutea. Gure artean saretzen, indartzen eta edozein erasoren aurrean autodefentsa feministaz erantzuten jarraituko dugu. Gora autodefentsa feminista! Gora! Gora borroka transfeminista! Gora!